aurkeztu dugu registroan eskaera bat hori botatzeko eraisteko los caídos ya bada garaña eta busti behar da baita eguraldiarekin busti behar dira gure autoritateak hori ja behin eta betirako pues hori sartzeko asuntoarekin eta botatzeko zen eta legeak eskatzen du. Legeak oso garbi eta garbi esaten du monumento frankistak desagertu behar dira berehala. Ja epea pasatu zen, ja egin zuten lege de memoria demokratika eta ematen zuten epe bat, urte bat, desagertu aristeko monumento frankistak eta ja hori bada garaia hainbeste marear la perdiz, no? Eta aurrera eskatzen dugu, bueno, valentia eta hori konsenso ja dago. Gaur aurkeztu dugu eskaera. Ja orain bueno, pues ailegatuko zaigu, bueno, erantzunak gabe zer esaten dute, baina ja hor pilota ja teatuan dago, bere teatuan dago, eh?